Udalbiltzak bere jardun eremu horretan, ez da, burujabetza da kontzeptu nagusi bat. Burujabetza arlo askotara zabaldu daiteke, baina energiaren lotutako burujabetzaren ildoa oso garrantzitsutza hartu izan dugu. Klimak aldaketa garai honetan pil-pilean dagoen gai bat da. Hainbat eta hainbat udal ja hasia dira lanean komunitate energetikoak sortzeko, azkenean autokonsumoari bultzatuta eta hori. Baina baita ere konturatzen ginen gaia landu beharra zegoela, udalek ari dira lan, baina ezagutza falta ere badago. Oso itxurokoa zen udalbiltza arduratzea informazio bilketa horretan, ez? Eta orduan aukera izango du horrela bai teknikariak, bai hautetsiak, alkateak, ez? Jende oro har interesatua daudena gaiarekin, informazio hori hemen pilatuta ikusteko. Ze aukerak jorratu dira, ze eredu landu dira beste herrialdeetan, nun dago erronka, zer egin behar da, nondik hasi behar dut honetan lan egin nahi badet. Nik uste jardunaldi horiek pixkat modu xumean antolatu nahi izan dira, baina ekarri den jendea, esperientzia handiko jendea da, baditugu beste herrialdetako ereduak ere, horiek jasotzea lagunduko digu, bai kontzientziazioan, eta bai ikasteko ere ze pauso eman behar diran aurrerantzen. Hoxe.